Eta orain, botako dugu onera, ur pixkat. Eta tarratuko dugu. Hola. Are, bota dugu ura. Ustez, Eserita. Ura dago. Ura dago. Abetxe gertatzen da. Oain, utzi behar dugu. Hor, denbora pixka bat abetxe gertatzen. A ver, guk itxoen egingo dugu. Mira, hasi bat. Baina, ez da azkera, lurruna da. Lurruna. Hori da. Gogoratzen zebe Clarita ipuinan. Nola berotzen zanean joaten zangora. Eguzkiak berotzen duanean hori gertatzen da. Ura ari da joaten gora. Bai, bero dago dako. Irekiten ari da. Irekiten. Betxu. Tapa jarriko da. Gelditzen da ura. Horrendik Andereño Maite joan da ikuste tapa baten bila, baina ez daki dagoenik eskolan tapa. Ean ekarriko du plater handi bat. Jarriko du hemen gainean, eta rakutxo bat euki ondoren hemen platera, altxatuko dugu platera. Eta ikusiko dugu nola dagoen platera dena, guztia, ura da. Hau dena, zuek esaten dezuten Andereño, kea. Ez da kea, da ura, lurrunduta. Ura, lurrunduta. Abezan gertatzen da, bera. Platera dago lehorra. Jarriko dago hemen, abezan gertatzen da. Maite, ez ateratzen da. Horain edo plateraren ipurdia egongo da. Tapatzen dago. Ia zer gertatzen. Berotzen ari da, eta zer izan dugu zala ateratzen zenkea hori. Zankea? Zertan? Ura. Begira, zer erortzen da orain ure plateratik? Zer erortzen da? Ura. Eta gainera, urau. Maite, eta jertzen badetu ur gehiago? Ez dauka gatza. Jertzen bade gehiago? Bai, a ber. Bai, bira, eta gertitzen nahi da zuria. Kontuz orain, Bai, bota. Bitu. Hala, jarri dugu pillo. Alta gertatzen da. Eta gero jarriko dago tapa? Eta ainazkarre berotu da? Ura gehiago jarri dugu. Jarri dugu eta gero jarriko dugu tapa? Lehor eta... Ura, eta gaina? Zer zeukan, itxasoko ura? Hemen zer dago ura eta gatza. Ura lurrundu da, eta orduan lapikoan zer geldituko da. Gatza. Jari da. Zuria. Azera. Gero, osten danean erakutsiko dizuet. Utziko dugu osten? Eta ingo dugu hola. Gero, utziko dugu lapikoa osten, eta ingo dugu hola. Bueno, mira, nola gelditu da. Baite, ezkerra lapiko deka. Horregatik pentsatu dut, esan de, bueno, eta gaur. Etxeri. Bueno. Bueno, begiratu nola gelditu da lapikoa. Begira lapikoa. Dago ura? Ez dago ura? Bagun bota dugu ura? Nun dago ura? Nun? Junda, oso ondonora. Eta nun dago orain? Lurrunduta joan da. Odeiak egiten. Hor, elkartuko dira lurrun asko,
tanta pilo bat. Eta orduan, elkartuko dira, eta egingo dute odeia handia. Eta odeia handia egiten daudean, oztuko daura, eta eroriko da plateratik bezala. Plotx, euria. Eta hemen gelditu da, gatza. Kontu, ez urbildu, hau da bero. Laiter dira, laiteriko horrela eta probatu. Bai, begira. Etorri gatza ikustera eta probatzera. Etorri gena. Ura lurrundu da eta begira zer gertatu den. Gertatzako nek, esirita zauden denean denak. Venga, etorri. Mira, gauzatxo bat. Ane. Hobeto dazkatzeko egin behar dugu lehendabizi behatza pizkat guzti. Eta gero, Xavier, etorrela, eta gelditzen da itxetxitaz. Xavier laguntzen ditu. Orduan gero? Xavier! Ja badatu. Oso ondo, Xavier. A ver, txupatu pizka behatza, apunta. Hobeto dazkatzeko. Bega, jarri. Ez indartxu. Hemen gatzan. A ver, ura bukatu da, ura lurrundu inda. Hala, a ver, gora. Eta begira, gatza gelditu da hor. Goxua dago, txupatu. Ekain, txupatu entu behatza? Txupatu? Ez ezkizu sartu. Baina, lehendabizi pegatzeko, gebestela. Lehendabizi txupatu. Hola. Venga, a ver, txupatu, eta jarri. Hola, venga. Txupatu behatzaz, Irene. Uaaaa, pilla Irene. Ya está. Irene. Irene. Asko duzu, Irene. Pizkat. Ya está. Baina txupatu behatza. Itxoin, nahi okizute probatu. Dilan. Txupatu behatza. Miren, txupatu behatza. Ya está. Pizkat. Ala, Dilan. Pizkat. Itxoin. A ver, a ver, Mateo, ¿qué me dices tú? Mateo, a ver, venga. Txupatu pizkat. Mateo, busti behatza pizkat. Horai. Hola. A ver, Pablo, ¿tú? ¿Dazkatu betu? Behatza, hola, bestela da gelditzen itxatxita. Ya está. Zikinkeri guztiak. Ya está, asko ez eren. Tripako mina jarriko zeitean beste gatza. Pizkat, hola. Dilan, hartu ez Dilan, suave, poliki. Venga, a ver. Bueno, eta orain ya, mira. Hau, pizkat, hau, ziko dugu. Dilan. Ikusteko. Gozoa dago? Ya está.